Urtebeteko eskuz eskuko lanaren ostean, ekainaren 8an, irribarre erraldoi bat marraztu genuen Durango eta Iruña artean, 150.000 herritarrek. Jende zoriontsua, herri libre batean. Herri bat garela, erabakitzeko eskubidea dugula eta herritarron garaia dela ardatz hartuta. 123 kilometro horiek, desberdinen arteko topaleku bihurtu ziren. Ekinbide herritarra, baikorra, eraginkorra, eta batez ere, denon artean egindakoa bihurtu zen gizakatea. Ondoren, udan zehar, gure asmoak, itxaropenak eta erabakimena, herriz herri osatu dugun horri zurian jaso, eta hiru garai marraztu ditugu etorkizunari begira. Bat, aldarrikapena ehundu, edukiontzia. Bi, adostu, edukia. Hiru, gauzatu, erabakia. Erabakiaren aldeko Europar olatuaren baitan gabiltza dantzan. Herri ekinbideak Katalunia erabakiaren atarira eraman du. Eta Eskozia, demokraziaren hiriburu bihurtu da Europan. Erabaki hori posible izan dadin, desberdinen arteko elkarlanean sakondu behar dugu gurean. Herri borondatea elkartu, erabakia ehundu. Gure esku dago, dinamika bat baino gehiago, jarrera bat baita. Gure etorkizuna gure esku dagoela jakinik, herritarrok hartzen dugun jarrera. Nola egingo dugu hori? Herrialdez herrialde, ekainaren 20an, hiriburuetan hautetsontzi erraldoiak osatuko ditugu. Hautetsontzi erraldoi hoiek, nork bere atxikimendu pertsonalak elkarri josiz osatuko ditugu. Eta horretarako, oihalzatiak erabiliko ditugu. Erabakitzeko eskubidearen aldeko sarea josi genuen iaz. Aurten, horretan sakonduko dugu. Desberdinen arteko konfiantza eremuak sortuz, bakoitzaren ideiak josiz, eta topaleku bilakatuz. Oihalak izango dira gure atxikimendu beraz. Oihal unitate bakoitzean, 20 lagun atxikeko dira. Norbere oihalzatia izango dugu, eta nahi duguna marraztu edo idatziko dugu bertan. Atxikitzerakoan, gure oihalzatia pertsonalizatzeaz gain, euro bat ordaindu eta saretu txartela beteko dugu. 16 urtetik berakoek, oihalzatia marraztu eta euro ordaindu ondoren, ez dute saretu txartela bete beharrik izango. Internetez ere eman ahal izango dugu gure atxikimendua, ekainaren 20ko hautetsontzian gure oihalzatia egon dadin. Gainera, orain arte iritsi ezkaren jendearengana iristeko, tutorearen figura ere sortuko dugu. Horrela, herriko futbol taldeko kide batek bere talde guztia atxikitzeko ardura izango du. Edo enpresako langileak bere lankideak animatuko ditu. Edo eskolako irakasle batek beste irakasleak. Dinamikaren baitan urte osoan zehar zenbait ekintza egingo ditugu. Denak ere, desberdinen arteko elkarlana josiz, erabakia ehuntzeko asmoz. Apirilaren 25a, ehuntze eguna. Apirilaren 25a, herriz herri eta uzoz auzo, ordura arte bildutako oihalzatiak josteko eguna izango da. Nork bere modura josteko tarte hartu, eta oihalen bueltan elkartuko gara. Ekainaren 20a, urte osoan herriz herri ehundu dugun sare horren joste eguna izango da. Herrialdez herrialde borondate desberdinen batura hori eraikiko dugu. Hautetsontzi erraldoiak eraikiko ditugu, eta horiek etorkizun hurbilean gure borondatea eta erabakia libreki azaltzeko aukera emango digute. Denon topaleku izan diren hautetsontziak herri honetako txoko guztietara eramango ditugu. Eta hau da, atxeden hartzeko ez ezik, eragiten jarraitzeko ere erabiliko dugu. Herri borondatearen jostuna gara, ezina egina bilakatuko dugu. Eta ez dagoen lekuan, bai jarriko. Eskeren ordez, goazen, eta bainak, baratzean. Zalantzan dagoenarekin kafetertulia gozoak egingo ditugu. Eta bizilagunari timbrea jo, eta aurrez ireki gabeko elkarrezketa bideak irekiko ditugu. Bakoitzan ondik atozen kontuan hartuz. Edonora goazela ere, elkarrekin joan behar baitugu. Eta besteari, eman dezakeena baino gehiago eskatu gabe. Erabakitzea da normalena. Herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu. Herritarron garaia da. Erabakia, demokrazia. Jostuna gara. Erabakia, ehuntzen.